Egunon historia zaliek. Askotan ateratzen naiz mundura istorio bila, eta normalean, istorio baten bila ateratzen naiz eta bueltatzen naiz dozenaka ideiekin. Esate baterako, orain ikusiko duzuen bideoan, Infernuaren bila jo nintzen, istorio bat topatu nahi nuen, eta ikusiko duzue zenbat gauzarekin bueltatu nintzen etxera. Ongi etorri, Sorginetxe in lifera, edo. Aldapakoran nijoa, zaurrekoan ezagutzen nuen bideska bat hartu nun, eta orduan ezin izan nun jarraitu, gaur kriston beroa dago, kriston ezetasuna, ez dago eguzkirik, esango nuke gaina, ez dakit ikusten den, zelaino beltz dauden. Igual euria hasiko da, o hasiko du, baino merezi duea, ontsa ikusiko duzue ze kartel bitxi. Hemen batzutan, eguntxo gutxi batzuk etorri gabe, ikaragarri aldatzen da, sarritasune bapatingana estalita egoten da bidie, ederra da. Bueno, aldapa bukatu da, ikusten? Oso topatu nuenien, zinun jetxiz men ikusiko da descenso jartzen du, eta descenso da, aldapa majo-majoa dago bera. Hau da ederra, ikusten duzue kartela, mendian, ustez ezaguna dan txoko batean topatzen dezunin halako sorpresa. Infernura jetxiera, ostra, txoripilo bat dago. Egunen baten ikisiko ditut, bai perretxikoen, bai txorien izenak, jolasean dabiltza. Hauek hemen ingurutan, udaberrian ikaragarri zoru ibiltzen dira txoriak jolasean. Hemen, saiatuko naiz Infernurantz jaisten, eta hola hitzaki eukiko dut, pixkat aurrerago kontatu nahi nuen istorio bat, baina igual aurreratuko dut, honengatik, ze da greziarren mitologian dagoen historiarik ederrenetako bat, guri, izakioi oso lotua. Eta da Kore Persefoneren historia edo. Kore Persefone da Kore hasieran, neskatxa errugabe bat, oso inusentea, eta halako batean Hades, Infernuko jainkoak harrapatuta baitzen duenean, eta Infernura eramaten du. Historia ederra da, zeku guztion historia da, eta jarraipena oso politxe du. Orduan bani joa Kore Persefoneren eremurant, ea ze agertzen da. Bueno, ezurrak agertu zaizkigu ja, jakina, Infernurantzko bidean, logikoa, eta beherantz jarraituko dut. Orain hemen, ea ikusten den, kriston txingurri pila. Bera! Infernurako bidea, bizitza ederrez, beteta dago. Beitu zoperretxiko ideiarik ez zer dan, baina ikusgarriak, ez dakit isilik egonda. Txori diferente pilu bat entzuten da, hemen basoaren zaratak. Baso hauetan, berez Kantabria da, baina hemengo iratxoek euskeraz badakite. Hemen gaina kaleetan da, askotan entzuten da Euskal Herrin bertan baino euskera gehiago, eta baso hauetan ere entzun izan dut, duela hilabete batzuk. Hemen pixkat beherago euskera entzun nun, norbait hitz egiten, oso euskera garbi eta goxuen. Esplikatzen, ni hurbildu nintzen disimuluan, ez naizen eroitzen, ze ez dakit ikusten den aldapatxo majoa dagoela, eta hurbildu nintzen ikasleak ziren, unibertsitateko jendea edo, eta irakasleari izan esplikatzen biologia edo lako zerbait oso ederra, ze gutxitan egiten den hori. Klasea greko batzuek egiten zuten bezala, ez? Peripatetikoek edo Aristotelesen ikasleek jardinean, pasiran. Hemen, edo klase barruan, alde ederra, ez da? Bai, ez dakitena da, ze ari naiz bideska batzuk topatzen, eta nik beti xelebrenak hartzen ditut, orduan ez dakit Infernu xelebren batea iritsiko naizen, ikusten da goikoa baso politxe dago. Hemen makurtzen. Beste bideska bat. Infernurako bidea guztiok egiten duen nahi gabe, baina propio junda ez da inerrixa. Eta hor ematen du behian errekatxo bat edo. Ez da entzuten lehorra gongo da, ze abuztu da. Guraldi ikusten duzue lainoa, baina abuztun gaude. Orduan, aspaldi laizte dator euria berriro, ez da entzuten uriko eintzat. Kantatzen jakingo banu, kantatuko nuke Mikel Laboaren maite ditut maite gure bazterrak. Olakoak oraindik jaistear dagoela ematen du lainoa. Nik olakotan beti. Azte naiz imaginatzen segituan entzuten, beste zerbait. Iratxoak, amuak, ahotsak. Eta hemen badaude olako bazter biziak. Hemen berriro, mi bide, zema bideska. Guazen beraldea, oso bera dijo hau, Infernura. Izugarri gustatzen zait, ez da antzemango. Dios, karo, aldrebes haini. Oie gustatzen zaizkit. Hori gustatzen zaitezko. Ederra da, gaztetan entzun nuenien Poeta Hilen kluba edo filman
Robert Frosten poesia, ez? Ni banindoan menditik, talako batean bidea erradibitu egiten zen, ez? Hemen ez dakite antzematen dan, justu gora eta beste aldea. Eta nik gutxien ibilitako bidea hautatu nuen, eta horrek aldatu zuen guztia, ze poesia politia eta zenba gertatzen den mendian. Oraintxe tximeleta nola lotzen zituzten grekoek, beraien istorioak gure barruarekin, eta nola lotzen den Kore Persefone infernura eraman zuten berez gure barroko nolabait arima o alde femeninoa edo alde errugabea edo eraman zutenean, gero hari lotua, oso lotua dago tximeletaren historia. Tximeleta da, berezieraz, psike da psikologia. Da berez, tximeletaren zientzia, tximeleta arima baita. Berekoentzat arima tximeleta baten modukoa da. Arina, alaia itxuraz, polite, oskorra, eta hemen dabilkit tximeleta inguruan infernurako bidea zaitzen bezala. Dagoen jainkosarik ederrena edo da Afrodita. Baina Afroditak zeukan edertasun zentsuala, fisikoa, estetikoa, baina sekulako inbidiazion beste bi jainkosari edo ezin zuelako izan, haiek zeukaten beste edertasun mota bat berea baino sakonagoa zana. Eta batzan tximeletaren edertasuna, arimaren edertasuna, eta bestea zen Persefonek, infernuko erreginak zeukan edertasuna. Saiatuko naiz horiek gero nabigatzen da murgiltzen, ze oso adaska ederrak ateratzen dira historio horietatik. Bane joa infernoren bila. Hemen enborra ederra da ikustea Orgoiti dator, hemen lurrean sartzen da, baina bide bazterrean, orduan ematen du sustraian barruan gaudela, ia badirudi entzule ikela nola edaten duen. Korostia. Oso polita zuaitza, baina danbateko ederra hartu dekora begira egotearren. Zagarrak. Beste zagarrondorik ikusten. Infernuko teabroaren zehap, zagarrak. Minaritzak ikuste ditut. Euria. Azkenean bide normaltxo batera atera da. Beraz, infernurako bidea euria hasi du. Pixkat, bixiago jun naiz, infernu hori igual topatu eta ez dut. Ikusi, igual tximeleta zan, edo espariek. Igual espariek ziren, biliz eskit inguruan. Eta esan bezala, espariek, ez dakit ikusten dian, hemen ditut espare batzuk inguruan. Abroizik, kina. Hemen dabila errapatu nahian, gogorrak die, Egunen batien etortzen mazeaten nahi bisita egitea, ez dakit hemen ikusten den, menta basatia. Asko gustatzen zait, menta horren puzioak. Beraz, etortzen mazeate, han erlea menta hartze, ez dakit ikusten den. Zebe ipuzka. Ingo izuet, infusio bat, ez erleena, ingo izuet, mentarena saiatuko naiz harrapatzen. Erandu ibili naiz, oraintxe junda. Erlea galdu bet pena. Hemen dabil erlea, galdu berriro. Hori, infusioaren truke, historio bat kontatzen bai dezue, nahiko. Ikusten dezue, zenolako problema dauketen, sormen problema. Ateratzen naiz, gauza baten bila, historio bakar baten bila, eta bueltatzen naiz 11.000 historio gainean ditudala. Askotan galdetzen didate nola landu leiken sormena, edo esaten didate batzuetan umetxuek, esaten didate, ni ez naiz originala, ez zaite zer bururatzen, ez gara konturatzen, hori ezinezkoa dala, eta are gutxiago gaztetxoa garenien. Sormena piztea, hain da erresa. Nahikoa da, pasira txiki bat egitea, eta begiak edo belarriak pixka bat zabalik edukitzea, eta adi begiratzea munduari. Egin proba, ikusiko zuen nola oparituko dizkizuen munduak, hainbat eta hainbat ideia zoragarri.